Oso txikia garala, Euskal Herria oso herri txikia dala, eta egunero eraiki behar daukagula. Eta herri hori eraikitzeko, ezinbesteko dala baita ere, hiritarren artean, harremanak sendotzea. Eta kasu honetan, badauzkagu oztopoak eta oztopo ekonomikoak izan ditugu orain arte, harreman hori zailtzen dutenak. Eta gaurko neurriarekin, errazten dugu, kasu honetan, gure partetik behintzet, Bizkaiko herrialdearekin eta baita ere Arabakoarekin, gure harremana Gipuzkoaren ikuspegitik estutzea eta lotzea. Eta nik uste dut hori Euskal Herri osorentzako oso berri ona dela. Eta honekin, zenbait oztopo ekonomiko gainditu egiten ditugu, zailtzen zutenak herritarren arteko harremana. Eta guretzako horregatik da, benetan muga ekonomiko horren gainditzea, hori guretzako oso berri pozgarria da. Siendo un pueblo pequeño, como el que somos el pueblo vasco, superamos unos obstáculos económicos muy importantes para la relación de los ciudadanos y ciudadanas de los diferentes territorios vascos. Ese movimiento que tiene una significación de país para el conjunto de la ciudadanía muy importante, significa a partir de enero de 2018 vamos a ser un país más compactado, más conjuntado. Vamos a tener una relación entre las ciudadanías de Araba, Gipuzkoa y Bizkaia más cercana. Y la pretensión, evidentemente, es que ese movimiento continúe en diferentes aspectos de la movilidad y diferentes aspectos de la competencia de nuestras instituciones, pero el movimiento que hacemos hoy es muy importante desde la perspectiva del país. Gipuzkoan ze eragina izango duen esateko, bueno, badakizue orain arteko abiatu Gipuzkoa barruan egiten dugun deskuentoen kopurua urtean 25 milioietakoa dela. Gipuzkoak 25 milioi ordaintzen ditu deskontuetan. Eta, bueno, hemendik aurrera, ba, Donostitik Bilbora jungo dan persona batek 1581 euroko aurrezkia izango du. 45 euroietan sartuko da Bilbora naiz Gasteiza gure kasuan, eta 1581 urtean izango du aurrezkia. Eta, bueno, hori Bilbora, eta Gasteizera 362 euroko aurrezkia izango du.